lehun igotzen. Martin Larralde ez da sekula itzuli, baina itzuli balitz. Arantzak barrurantza itzuliak lituzken sagarroialez. Itzuli izan balitzen gaurri dandea da. Larre berdeak etxe zuriteia korriak jendarde auto bat bidean baion dizebt panopetik jendea familia retratuetan bezala. Dena oitura, dena errua, dena barkamena, oroimenaren korapilloak deslotzen. Inork ez du dena oitura, dena errua, dena barkamena, koblakaririk behar. Onelako egun batez hiltzen galeretan, begiak zabalik etzanda, zerua itxasozikin bada. Zerua itxasozikin bat dela esanez, agian zerua itxasozikin bat dela esanez. Inork ez du dena ohitura, dena zerua, oroimenaren korapilloak deslotzen. Inork ez du dena ohitura, dena barkamena, dena errua, koblakaririk behar. Koblakaririk behar. Koblakaririk behar. Koblakaririk behar. Koblakaririk behar. Atxalde hondan hoi, aurten ere hemen geha, aurten ere Trinitate plazan izan nahi genuen, tokatu zaigu hemen txokuan egotea, tokatu zaigu ez dakit, hiri hontan ematen du Euskaldunon horta kondenauta gaudela, baina bueno, ez zait iritzen hain gaizki gaudenik ere. Esan bezala, urten ere bertso saio musikatua izango dugu, 1813ko sarraskiari kantari hariko geha, eta hortarako bertxotara etorri dira, txalo bero batekin hartuko ditugu, Aner Perit, Uxue Alberdi,
Gaztelumendi. Saxofoian Eneko Sierra. Eta gitarrarekin Beñat Antxustegi Txusta. Saio berezia da hau, baino agurrekin hastea tokatzen da beti bezala. Beraz, librean pare bat buelta edo agur moduan egin ditzazuen. Arratsaldeon parte zarrari, kaixo nola bizi zera. Hau da jendetza, hau da giroa, nahi duguna horixe da. Hemen txegatoz berriro ere, zauri zaharrak mintzera. Asko kisilik nahi lutenari, gure hitzak ipintzera. Gertakizunak denborarekin lausotu egiten dira. Hementxe gaude gaur eguneko Donostiarrei begira. Ea baitzak pasatzen diren, gure asmoa hori da. Buruetatik bihotzerata, bihotzetik haragira. Oroitzapen bizi gabera, daramatza plaza ertzak. 1813 adierazten duen fetxak. Guk gaur guretik zor ditugu bat, bertsoaldi batzuk behintzat. Suntsitu zuten hiri hartatik, altxatu zineten entzat. Lehena nahi dugu gaur egunera, begiratzeko balia. Imperioen sua oraindik ez baitago itzalia. Dena turistek, dena terrazek, dena giriz estalia. Hau da hiri bat lehen errea, eta orain kiskalia. Eltzeak babaz betetzen ziren, pobreen oheak lastoz. Tratuak hitzez egiten ziren, tasalerosketak astoz. Ta boterea zen, egina armaztak
askoz lapurtutako memoriaren puskak jasotzera gatoz. Errez dituzten kale eta plaza, bide lau eta ordoki, zenbat jenderen, zenbat proiektu, zenbat ideia egoki. Plaza berria hartu dugu gaur jende zar baten biltoki, jarri dezagun Donosti sutan, baina metaforikoki. Beñat eta Aner. Bueno, garaiari begira jarriko gea. Garai hortan, Gipuzkoa tradizional karlista batean, Donostia liberala daukagu. Ordutik 1000 koloretako agintariak pasa dira, baina gaur egun ere zuek ikusten dituzue karlistak eta liberalak. Zertan gerala karlistak esango zenukete? Eta zertan gera liberalak? Jakitea zegoeratan egongo den ilargia, ez pentsatzean honetan hori eman fokuen argia. Kapitalismo gaur egungoak badu erreta guardia, gaur ja liberala izatea ez da aina vanguardia, ez da aina vanguardia. Nik ez dakit non geratu zaigun lengo liberalen pista, Euskal Herrira begiratzea komeni da bai aldizka. Aipatu duzu gure herria, hain dela kapitalista, patrika dugu liberalata, burua berriz karlista. Burua berriz karlista. Neoliberalen realidadea ñabarduratu nahi nuke, ze batzuetan dirudi dela soltura eta disfrute, baina turismo deskontrolatu, merkatu askatasun kutre, gaur eguneko mundu hau neo liberalek egin dute. Liberalek egin dute. Ai, baina amets kapitalista ez ote dago hautsita, zenbat albiste iristen diren, ona gutxika, gutxika.
Eta ateak egin nahi bada Donostiara bisita aberatsentzat zabalik daude ta pobrentzat itxita pobrentzat itxita. Hala ta guztiz gure Euskal Herri super euskal zale guaian sarri ideia atzerakoiak planteatzen dira maian euskal razista zenbait badabil kaletan gure maian fatxa batzuk izaten direnak neokarlistak izan nahian neokarlistak izan nahian euskara eta euskal kultura jarri ezkero aipagai ikusten dugu mila mehatxu ta ikusten mila etxai zuk esan dezun bide beretik ni ere ohartu naiz ai zapalduak gugarela baina zapaltzaileak ere bai zapaltzaileak ere bai dena ezin du bereizi horren dikotomia lasterrak karlista eta liberal bila batar dezake asperrak ikusizkero ze jende klasez beteta dauden bazterrak gaur egun zenbait korronte berri badaude eta eskerrak badaude eta eskerrak arrazoi duzu geratu ordez gure ezinta drametan eskerrak zenbait korronte berriz altxa direla armetan hau da bidea titular gabe gure lerro etzanetan koherente bizitzen saiatzea gure kontra esanetan gure kontra esanetan Etorri Uxue eta Beñat. Bueno, eta kantatzen ari gatzaizkion mendeari buruz, bertxotan nola egingo dugu, bilintx eipatu gabe. Men Beñat, bilintx. Kontua da, berreraikitzen ariko ziren oraindik bilintx gaztea zaneko Donostia hartan, bilintx hain maiteminkorra izan eta ez zuen dama gazte bat ere uzten bertso sortarik jarri gabe. Kontua da, bilintxek ez zekiela, baina Uxue zeukan txora eginda. Beraz Uxuek pauso bat aurrera egitea erabaki du eta berak jarri dizkio bilintxi maitasunezko bertsoak.
txiki baten hemen naturkexu, dama gazte guztiei kantatzen diezu, niri ere kantatu diezadakezu, indalezio nora begira zaudezu. Biziotan ez dago hain gauza errazik, nik enizun da hartzen maite mindu trazik, nora begira dagon bilin zarrakasik, leku guztietara justu horra ezik. Ez da nauzu bat dama ederren eredu, enea ze tristura eta zer negu, elkarrentzat eginak gauden, baina elkarrentzako eginak gaudegu, ume sudur luzeak egin ditzakegu. Zabaldu nahi didazu etxeko atean, baina bilik zaharrak haze aldardea, biok sudur luzeak izanik maitea, kostako zaigu elkarri muxu ematea. Sudurra luzea eta gorputza plakoa, gu pareja bat gera nola alakoa, biok dugu sudurra luzetakakoa, lepoa okertzean hor dago gakoa. Pekatua ez daukat soilik sudurrean, naizta ibiltzen naizen une xamurrean, nahi gabe makurtzen naiz ni zure aurrean, lepoa okertu nuen sokamuturrean. Maitasuna esan eta ukatzean minda, gizona ze gauza den nengoen jakinda, damei bertsoak jartzen ipintzen du ginda, batek erantzun eta beldurtu eginda. Beldurtu naiz ondotik ala hartu nauta, ai uxue alberdi zer nolako mauka, baina romantikok pentsazazu haupa, ondo bukatzen bada grazirik ez dauka. Dena zarazu izuta dena zalantza, tani dena hitz bizi eta esperantza, begiak triste zaude goi belantxa, heldu besotik guazen bilintxi balantxa.
txaloak lortzeko zeiten duten batzuk, Bueno, altxa aner, pixka seriosio jarriko gara. Kontua gu hemen nahi gehala orain dela 200 piko urteko kontu ez hizketan, baino ari gera jaso degunari buruz, hizketan edo kantari. Norbaitek edo norbaitzuk garai hartaz kontatu dutenaz kantari, baino beste gauza batzuk isilduko ziren, beste gauza batzuk ez ziren guregana iritsiko. Historiak horixe dauka askotan gauza batzuk isiltzen direla eta beste batzuk erabakitzen dela ondorengoei kontatzea. Eta aner, zure eskutan baldin balego, hemendik 200 urtera biziko diren hoiei, ze kontatuko zenioke gaurko garaiaz? Eta zer isilduko zenuke? Injustua eta bortitza definizioz da gerla, datozenak datozela, doazenak doazela, batzuei iristen zaie ezinbeste bat epela, baina beste batzuena itzala eta ospela, utsala den bezain bat da, privilegio bat papela, guztiok dakigun gisan, gauza dauki egin behar dela, galtzaileen historiak, pentsazazue bestela, dena galdu zutenek hitza mantendu zutela, dena galdu zutenek hitza mantendu zutela. Orduko Donostiatik zer ez ote da aldatu, historiaz historia eta olatuz olatu, ez dakigu zenbat jende ote zituzten bortxatu, Andreren bizitza proiektuak ezku
frogatu, hitz batzuk entzuteko behar, da planetak lerrokatu, etorkizun ez dizkizut, emango mila kontaktu, baina behintzat pentsatu zer, ez dizu egun kontatu, baina behintzat pentsatu zer, ez dizu egun kontatu. Erremedio magikorik ezingo dizuet saldu, zapalduenen bizitzek zertan datzaten azaldu. Ni ere maiz egiten naiz, kontakizunetan galdu, baina boteretsuenak bai haiek dabiltza malgu, orain ez gara gerlari, orain ez gara soldadu, baina gu ere ez gara, soilik euskaldun kotiadu, zer esango dizuet ba, nireak balio badu, gu ere maiz biktimak gara, baina mikro bat daukagu, gu ere maiz biktimak gara, baina mikro bat daukagu. Bueno, bapatekoaren gauzak, txustak ere bapateko gauzak izaten ditu. Bueno, kontua da, saio aurretik elkartu geranean, galetu diet hiru bertsolariei, eta zuek irakurriko zenuten ba Donostiko sarraskiai buruz. Eta batek ez zekin ezer. Zekin, ez zintzia aliatuak, ez zen errezuten, ez ze pasazan, ez ezer. Kontua da, nik esplikatu behar izan didala, eta esplikatzen nahi nintzen bitartian, Beñat eta Uxue oso unkituta ikusi ditut, oso barrua iritsi zaizue. Eta anerri kontatzen nion da ematezun atzo goizian ze inun enintzara kontatzen. Beñat eta Uxue oso afektatuta zeuden, baina aner berriz, eta bueno, ez dio hainbeste eragin.
historiaren kordela, ta barruan sentitu dut, sentimendu bat goibela, ni ere donostiarra, sortzetik bainaiz horrela, konturatu naiz ni ere, minortatik natorrela. Naiz galdu ziren etxeak, naiz galdu ziren izenak, unairen hitzek zituzten, horren moi hartzun ozenak, nola ez zuen negar egingo, nola ez zuen hartuko penak, goen kalerekin ere negar egiten zuena. Erretako zenbat etxe, botatako zenbat harri, zuek ikusten zaituzte, unkituta izugarri, neri perezita pixkat, ematen ditonek sarri. Nik ere empatia badet, baina gaur ez dut ekarri. Ni empatiko jarri naiz, unairi entzun da gero, ze pentsatu Kurdistanen, edo Palestinan, edo lehengo eskema bera da, biktima eta borrero, telebistan datorrena, egunero, egunero. Ta telebistan baino lehen, irratietan zen hotxa, edo bertso zaharretan, jenden mina eta hotza beti boteretsuaren, hankaperkoa morrontza, gizakia izateak ere ematen du lotxa. Ulertzen dut zuen asmo, sentibera eta zera, baina igual ezin dut bota, bista ainain atzera, ni bertsolari soil bat naiz, ez nator negar ertzera, gaur egingo dut kantatu, kobratu eta etxera. Gure patrikei begira, gu bertsolari bitxoak, ez gara horren gaiztoak, ez gara horren zintzoak, non geratu ote ziren, lehengo biktimen mintzoak, gaur egun horixe gara, txiskeikak eta pintxoak.
zitzan epika, sakonkeria klitxe da, nahiko erraz egiten dugu, unkitzera eta mintzera, baina eskerrak guztiok, beti ez gauden antzera, etorri gure minei, purpurina ipintzera. Abertze min barreneko, ze zaurize errelato, ez palestinar auzian, barnean zaudetelako, gaiokin jartzen zarete, emotibo bezalako, hola pertsona hobeak, sentitzen zaretelako. Torri usuek, orain izena entzun dugu, Palestina, orain ere azkeneko bertsoaldi honetan ere entzun dugu, eta sarraski bati buruz ari geanean, lehen urtean bezala urten ere oso presente daukagu Palestinako herria, eta saio hasia aurretikan antolatzaile batekin izkietan, da esatezian, Donostiakoak ere bazekan antzekotasun asko zeuzkan, asitziatuta ukizuten, gero sartzian, baina nik ez dakit hainbeste antzekotasun izango ote dituzten. Bietan sarraski handia da, baina Donostia berreraiki egin zen. Palestina berreraikiko da. Zer da albiste bat, zer da irudi bat, udazkenean orbela, geure bizitza egiten dugu, naiz eta jakin ordela, naiz eta erreduten okela, odolez busti papela, gure bizitzan aurrera goaz, bakoitza aldun bezala, ta gertatzen zait gaia jarrita, bertan nastea sabela, beste minaz kantuz hasita, lotxatu egiten naizela.
Noiz nahi genuken errautxetatik sortuta berriro hasi. Herri oso bat suntsitu dute urgeza eta urgazi, ta gu begira gelditzen gara naiz ez dun egiten grazi. Konparaketan abiatu ordez hobeto genuke kasi, elkarren minak erkatu baino elkarren gandik ikasi. Esan sarraski genozidio naiz esan gerra krimena, botererikan ez dugu aski aldatu dadin ordena. Herri txikiek ordaintzen dute boterearen kondena, hil eta gero egiten zaie oroitza eta omena. Naiz eta lotxa, naiz eta mina, hitzartzeko kemena, izan dezagun horixe bada gure esku dagoena. Barkatu usue baino altxa berriz, eta aner. Bueno, eta lehen esan dugu bilin txaipatzea garai hori aipatuta bat herri horra zala, baino hemendik kanpora bistazoa bota eta turistak aipatu gabe ere ezin osatuko dugu saioa. Hemen dago usue, gida, Donostian barrena dabilen gida, eta aner bere atzetik zer ikusi intriga izugarriarekin dabilen turista, baina usueren esplikazioek ez dute bat ere asebetetzen. Horari da, hemen txiskeika, hemen ez dakize elizak, danborradak, baina anerre galetu dio, baina nun daude benetako donostiarrak? Gaur egun nun mugitzen dira? Nun bizi dira? Hortxe hasi naiz Maria Cristina bulebarretan
eta alako, ta galdera bat egin diteta, nire retolika planton, ba horeretan edo Hernanin, antxe daude aukerako, han bizi dira gaurko arresi, ikusezinetik kanpo. Beraz hemendik alde egin zuten autobus eta trenbidez, bota dituzu Eliza Zarra ta erailak adibidez, baina nik nahi dut Donostiar on bat, ta ez zaidazu egin ihes, ona etorri naiz ezagutzera Berrial Basque Experience. Bada euskaldun prototipo bat, hementxe daukazu ara, begira ondo sudurretara eta pantorriletara, ta flekilora ere begira, zuretzat ederra bada, aizuei esker bizi gerano, zuen kulpaz hilko gara. Beraz gu gara zuentzat kalte, guk jartzen ditugu trabak, gaur soilik daude hemen show batzuk, zirkista egiten espagak, ez dut ikusten jurru borroka, ondo islatuta erabat, faltan botatzen nabilena da, kale borroka pixka bat. Piskat berandu etorri zara, zu hamarkada baten truk, oraingo hontan ez da sentitzen kale borroka hain arrun, ta ikusiak dituzu noski euskaldunen postal batzuk, indigenak ta violentoak ikusi nahi dituzu. Bai hortarako ekarri ditut bidegiak irikiak, herrikoak modernizauta, hipsterrak eta hipiak, hain estetika ziudadekoak ikutzen dizkit titiak, lehen pintadak egiten ziren eta orain grafitiak.
zuk nahi dituzu taberna batzuk, josi borrokaztak asko, eta paretak hormak ikusi, jantzita tinta arrastoz, ta gero neska zorroz gogorrak, bordeak badira askoz, hobeto joan hotelera ta 8 apellidos vascos. Ez naiz gustora ailegatu ba, zuk nakartzun momentura. Ez dut ikusten nik lehen nahi nuen Donostia gaizto hura. Bueno, ba onarte zure gia txarrau, bukatu da abentura. Konformatzen naiz joaten bagara, gazta tartaren lekura. Torri Beñat. Bueno, Beñat. Guatzen naiz ja, oain dala, bueno, dozen erdi bat urte edo izango dira, guri bideoi eskatu zizkiuten Donostiai buruzko kopla batzuk. Eta horra eginean nian baze jarriko dut, eta guatzen naiz zuk proposatutako bukaera batekin. Horai Donostia esaten ari ginen, da zure bukaera zan mundua erakarri nahi eta ire buruaz lotxa. Donostiari hori esaten zenion, mundua erakarri nahi eta ire buruaz lotxa. Zertaz lotxatzen da Donostia? Derrepentean etorri zaizkit jende askoren izenak, berdin da bilintx bertsolaria edo txillardegirenak. Anzturaren kale beltzean antxe gelditu direnak, eta begira plaza berrian hemen bilduta gaudenak. Ezkerrekoak ta irekiak ta euskaltzaleak denak, lotxarazten du juistu ni arro, sentiarazten nauena.
dena ez dago pintxoz betea, tatxako linez bustia, zinemaldia eta kursala, hori ez dugu guztia. Plaza berria baita guretzat, bestentzat dena kostia, nazkagarria bihurtzen zaigu turismoa eta ostia. Konturatu naiz beldurrak beldur eta oskiak oskia, gauza bat dela San Sebastian ta beste bat Donostia. Gogoratzen dut askegunean ibili zen jende fina, pankartatzean dugun indarra edota piraten grina. Dena ez baita hemen postala, dena ez da marketina, etxean arrotz izan beharra, naizta ez den atsegina. Ondo baitakit gure iria, elitzakelan berdina, izango balitz bertakoentzat ta bertakoek egina. Horri hiruak. Kontua da, dena ez dela hain txarra Donostiko historian, eta aiatu zait, leno Donostiko udalean bazala figura bat, bertsolari bat, udelak enkarguz, bertsoak jarrarazten zizkiona, eta garaiko ekitaldi eta evento eta egun garrantzitsuetan bertso sortak jartzen zituena. Orduan herritarren memoria askotan bertso hoien bidez iritsi zaigu. Kontua da, orain udal txistulariak eta dauden bezala, udaletxeak plaza bat atera dula, funtzionario plaza bat, udal bertsolaria behar dula. Oposaketak deitu ditu, eta hemen 3 lagun aurkeztu zaizkigu. Egin zazue bakoitzaren propaganda.
Bilintxen bertso guztiak, bilintxen bertso guztiak. Donostiko alkatea, nik nahi dudana jatea, benetan oso gogorra baita, autonomo izatea. Autonomo izatea. Nabil bromatik bromara, ni naiz Gasteiztar nomada, Donosti ez dut asko ezautzen, ta hori zuentzat ona da, ta hori zuentzat ona da. Tiratu ingurunetik, eta nik nure xumetik, nik danborradan parte hartu dut, jaio nintzen egunetik, jaio nintzen egunetik. Eredua adibidea, transgresio sensiblea, zuezara horren apurtzailea, tani naiz erdibidea, tani naiz erdibidea. Aiorgakoak zer dio, puntuen bila serio, independentzia nahi bazenuten, oraine ez du balio, oraine ez du balio. Aztu zazu hori benga, hartu Aiorgako xenda, Donostiarrak gara guztiok, bulebarra egin zuten da, bulebarra egin zuten da. Klasean arerioa, behiak ez da serioa, nola raio izango zera bazu, udal funtzionarioa, udal funtzionarioa. Zarauztar bat dut barnean, ta zarauz bere xumean, Donostia hundian parte izango da, metroa iristen denean, metroa iristen denean. Berdin metro, berdin parke, ni naiz Donostiko parte, odonen alde bozkatzen nuen, goia etorri zen arte, goia etorri zen arte. Baditu meritu batzuk ikusten dizkizut, konbentzitu nahi gintuzun baina, nazka ematen dezuzu, nazka ematen dezuzu. Honek egiten dit traba, desapuntatzera noa ba, danborrada zarra entzutera, derrigor joan behar bada, derrigor joan behar bada.
Bueno, gustora ez da? Bai, bueno, pues, oain beraie bukatuko dute ni bakarrik ohar bat ematera igo naiz, baina bai eskatu nahi dizuedala, bai musikarientzat eta bai bertsolarientzat txalo beroan. Bueno, esan dizuedan bezala, hau da aurtengo lehenengo ekitaldia, hurrengo ekitaldia, larun batean izango da antzerki biltaria San Bizente Elizako atrioan, arratsaldeko 8:00. Gustua badezu, han egongo gea eta Donostia Zutan taldearen partetik mila esker eta txalo bero ikeragarri bat zuentzako ere. Eta nik ja ez daukat ezer gehitzeko, hauxe izan da prestatuta neukana, hauek bapaten ari dira, eta besterik gabe eskerrik asko denoi, eta altxa bukaeran agur moduan edo pare bat buelta edo egitera, Aner, Perit, Usue, Alberdi, Gainat, Gaztelumendi, eta nola ez, Eneko Sierra, eta Doñat, Antxustegi, Txusta. Eskerrik asko denei. Bai irutatik bitar